jende desente hurbildu da partidua ikustera, eta oraintxe bertan ari dira Atletikeko jokalariak zelaidatzen. Partidu hau zuzenduko duen gizona, Andújar Oliver, Andaluziarra. Marrazainak eta bi kapitainak alboan dituelari, Zubizarreta eta Andrinua gaur aurrez aurre, garai baten taldekide eta lagun, baina honelako gauzak ditu futbolak. Azken 7 partiduetan Atletikek 3 puntu bakarrik lortu ditu, eta Bartzelonak ostera 6 partiduetan 12 puntu. Denak irabazi ditu. Barcelona oso ondo jokatzen ari da. Gaurko partidua irabazteko Kataluniarrak dira favoritoak, baina gauza bat argi gelditu da historian zehar Atletiki dagokionez. Honelako taldeak aurrez aurre daudenean, normalean zurigorriek hobeto jokatzen dute. Jainkez eta Amorortuk erlojua behar de moduan jarri dute, puntu-puntuan, eta partidua hasi da. Nadal. Baloia Eusebiorentzat. Eskerraldetik arituko da Puzelakoa. Galdamesek Aitor Begiristaini falta egin dio. Bitxek jaurtiko du falta hori. Atzerantz. Eusebiorentzat. Amorren pasea, Julio Salinas dagoen ingurura. Larrazabalek moztu du. Buruz gero Kumanek. Garitano baloi horren bila. Galdamesek ikutu du. Guerrero hori eman nahi zion. Pase indartzuegia. Aitor Begiristainek bitxeri eman dio. Stoichkov. Eusebio Kamorri. Kuman. Kumanen pasea. Mendigurenek moztu du buruz. Andrinua Bakerori kendu. Zigandak Larrazabal eman dio. Larrazabalek berriro Nafarrari bueltatu. Eta honek Larrazabal emateko asmoa zuenean, baloia marraz kanpo joan da. Bruisen Slot eta Carles Rexak, Johan Cruyfekin batera, euren mutilei aginduak emanez. Julio Salinas Larrazabalekin burrukan. Salinasen pasea, Andrinuak moztu du. Mendiguren, Larrazabal, Garitano oso ondo kontrolatu du. Espata dantzari moduan hanka jasoaz. Ziganda burrukan. Ferrer. Mendiguren jabetu da baloiaz. Mendiguren falta egin diote, jarraitzeko modua du Julen Guerrero. Pasea asmo honez egindakoa Lakabejentzat. Lakabej eta Bitxek kanpora bota du Lakabejen hankan ikutu eta alboko sakea Bartzelonarentzat. Kuman. Andújar Oliverren gorputzera joan da baloia. Azkenean Kumanen gana bueltatu da. Jokalari gehienak zelai erdian pilatuta ditugu. Orain arte jokatu diren minutu apur hauetan. Kuman. Eusebioren pasea Bakerorentzat, Bakero gatzerago. Kumanek Begiristaini. Carlos García jabetu da baloiaz. Orain Jenar Andrinua. Pasea Guerrerorentzat, Guerrerok bitan pentsatu gabe. Hor. Eta jokoz kanpo gelditu da. Kuko Ziganda lehenengoan ez du harrapatu. Bigarrenean pase luzezamarra eman diote. Eta Nafarra jokoz kanpo gelditu da. Nik uste berea baino Julen Guerrerorena garbiagoa zela jokoz kanpoko posizio hori. José Ángel Gabon. Bueno, zalantzazkoa esan laike, ez egon... Nik dezagun, Kuko Ziganda ez... Eta Julen Guerrero ere ez. Hor atzean Eusebio gelditu baita. Naiz eta kamara bera lerro berean ez izan. Stoichkovek egin du alboko sakea. Berriro Bulgariarrari bueltatu diote baloia. Stoichkov. Eusebio, Kuman. Kumanek motzean Bakerorekin jokatu du. Kumanek oso luze. Buruz
kanpora bota duena Jose Manuel Galdames izan da. Camp Nou jokatutako partiduan Galdamesek Stoichkovi markaketa ona egin zion eta gaur zeregin berbera izango du berriro Atletiken mutila. Bitxe, baloia Amorrentzat. Amorrek Kumani, pase hori Carlos Garziak moztu du oso ondo, Mendiguren, Lakabek indartzu, Zigandak burruka egin dezan, pase hori harrapatzerik ez dago, alboko sakea Kataluniarrentzat. Ez dut alarri bilide hor Nadal eta Kuman. Nadalek orain Eusebiori. 5 minutu beteko dira laster, Atletikek huts, Bartzelonak huts. Eusebio. Kuman. Nadal. Ferrer. Kuman. Kumanen pasea, inork ikutu gabe. Stoichkov iritsi da, baloirik kanpora joan aurretik, eta azkenean Galdamesek kornerrera bota du. Basirudin baloia kanpora joango zela, baina Bulgariarra iritsi egin da. Bitxek barnekaldi egin du, Galdamesek oso ondo kendu dio baloia, eta hortxe da Lakabek kontraerazo antolatu nahi du. Guerrero. Berriro Galdames, hirugarren aldiz ere bai. Amorren pase atzerantz, Eusebio, Kuman, Kumanek Ferrerri, berriro Eusebio, Nadal. Nadalen pasea Aitor Begiristainentzata. Begiristainek berriro Nadali utzi dio. Carlos Garziak moztu du, Julio Salinas are inguruan, Bitxeren pasea Stoichkoven ganadoa. Aurrean Galdames, Stoichkovek oraindik baloia ez dio inori eman, orain bai, Bakerori, eta Ander Garitanok Bakerori falta egin dio epailearen ustez. Falta jaurtik eta areatik hurbil. Azkenean ez dirudi Bakerori egindako falta, Stoichkovi egindakoa baizik. Hori adierazi du epaileak. Nadal. Aitor Begiristain. Ferrer. Une oro tokiz aldatzen ari dira Barcelona taldeko jokalariak. Orain Ferrer eskerraldetik. Bitxek Bakerori eman dio. Bakerok Nadalentzat. Berriro Nadal. Buruz atera duena Rafa Alkorta. Andrinua orain. Garitanoren pasea oso luzea. Andoni Zubizarreta areaz kanpo irten da. Baina gero area barruraino joan eta baloia harrapatzeko ez du inolako eragozpenik izan. Jose Angel Iribar, 7 minutu bete dira. Nola jokatzen ari dira bitaldeak? Bueno, Atletik oizko sisteman ari da jolasten, 4-4-2, Alkorta libero moduan, Galdames eskubi aldean atzean, Andrinua atzetlari erdikoa markatzaile bezala, eta eskerrean Aitor Larrazagal. Gero zelaierian galaldetik eskubian Lakabek dago, Carlos García barrokalderago, Garitano pixka bat erdikaldean eta eskeraldea Mendiguren. Eta aurrean Guerrero eskubialdetik eta Ziganda eskerraldean. Esan beharra dago Barcelonak bere nolabait jokalariak puestos aldatu ditula atzekaldean behintzat. Zeren Nadal. Orain aukera Julen Guerrero izan dezake. Lurrera joan da Julen Guerrero eta Ferrerrek zangotra batu egin du gure ustez. Andújar Oliverrek ez du ezer ikusi. Bestela txartela izango zen inolako zalantzarik gabe, ikus dezagun eta hori falta da, Jose Angel. Bai, nabaria. Falta eta txartela parkatu dio gure iritziz. Andújar Oliverrek hor Ferrerri. Ea Barcelonaren sistema azaltzeko astirik daukagun.
Jarraituko Angel. Bai, esaten dut, aldatu egin dago pixka bat atzekaldeko postua, zeren Eusebio hasiera atzekaldean eskeraldetik jolasten, eta Ferrer sartu da zelaierdian aurrera Mendigurenen bila, baina orain aldatu egin du posizio hori, Eusebio joan da Mendigurenen bila. Orain aukera, Kuko Zigandak, kornerra. Zigandaren barnekaldia, Nadalek ez dio pasatzen utzi, eta kornerra lortu du aurrelari nafarrak Atletikentzat. Bai, eta esaten nuena, gero Ferrer sartu da atzekaldean eskera aldera eta Guerreroren bila joan da, momentu hontan. Gero Amor jarri da Guardiola jolasten duen lekuan erdikaldean jokua antolatu nahian. Eta gero pixka bat aurrera xeago Bakero, zelaierdian. Eta aurrekaldean dago Julio Salinas eskubitik, erdikaldean pixka bat jolasten ari da Txiki, aurrelari moduen, eta eskeraldean Stoikov. Atzetik dator zelaiardian atzetik Bitxe eskeraldetik. Bitxe bera zen hor Stoichkovi pase eman aiziona, Galdames oso zurri bilira, Aitor Larrazabal orain. Lakabeg, berriro Galdames, Galdamesek ez dakiz erregin. Bere pasea Nadalen gorputzera joan da, Nadalek Zubizarretari eman dio, berriro Nadal buruz. Hor, Carlos García ez da iritsi, Guerrero bai. Mendigurenez, Bitxe. Kontrasoak aukera du Barcelonak, eta onelakoetan oso arriskutsua da Johan Cruyffen taldea. Larrazabal, baloi hori kanpora joan daiteke Larrazabalek ondo babestu ezkero, horrela da. Julio Salinasek ez dio kendu, ateko sakea Valentziak egin beharko du. Orain arte, zelaierdiko jokoa gehien bat, eta esan behar da, Atletikekoak oso konzentratuta ikusten ditu dela. Bai, ari dira iniziatiba laga egin dute Barcelonari aurreneko 10 minutu hauetan, eta nolabait bideak orain arte oso ondo ari dira itxitzen, eta bakoitza bere lanean oso konzentratuta ikusten ditut. Noski, egongo da gero orain azkeneko momentu hauetan kontraerasoan ateratzeko posibilitatea eduki du Atletikek, eta hortxe egongo da partidu honen nolabait sekretua. Eta baita ere, zuk esan duzunena lehenago xio, zelaierdiko joku horretan zein nagusitzen den, zer eragin handia edukiko du gero emaitzen. Kumanek luze Bakerorentzat, Bakeroren pasea Galdamesek moztuko du, Stoichkov berarekin burrukan, eta baloia ikutu duenerako kanpoan zegoen. Esan behar, Pedro Mari, epailea oso urrutitik ari dela jokua jarraitzen, eta orain arte eukide egon dira hor bi jokaldi zalantzakoak Atletiko aurrekaldean, eta biletan ez dula osmatu. Kuman, baloia, utza orain Carlos Garziaren aukera, Ziganda, kanpora! Ase aukera alperri galdu duen Zigandak, lehenengo Barcelonako gutze egin dute, baloia nahi gabe jakina Carlos Garziari eman diote, honek jaurti, atzelari baten gorputzean jo, Zigandaren gana joan da, eta honen jaurtik eta gurutzatua Zutoinaren ondondotik kanpora. Hortxe duzue, Ferreren gorputzera joan da Carlos Garziaren jaurtik eta gero Zigandak oinaren kanpokalde asko eta Zutoinaren egalegaletik kanpora bota du baloia. Aukerarik garbiena partidu honetan jokaldi hori zalantzarik gabe, baina Kuko Ziganda aspaldiko partiduetan bere errekorra gainditu ezin itabil. 11 gol sartu ditu orain arte aurtengo ligan, lehen mailan daramatzan urteetan ez du marka hori baino hoberik egin, eta badirudi desente kostako zaiola aurten marka hobetzea. Nadal. Esan behar, orain aurreko jokaldi honetan, Zigandaren jaurtik eta oso ona esan dela, eta gutxi gaitik jaten dela kanpoa. Eta beste aletikan ikusten da, Barcelonari ere goian presionatzen bazaio badutuela bere jakoak eta bere erasoak, nolabait urruntzeko baloiak.
Ziganda Nadalekin burrukan, azkenean aurrelari nafarrak falta egin dio Mallorcarrari. Koeman. Hortzi da holandarra, zelai erdia gurutzatu du. Albert Ferrer. Stoichkov. Ferrer berriro. Ferreren pasea Bakeroren gana. Bakero begiriztaini eman dio. Olaberriakoak berriro Nafarrari bueltatu. Hortzi dago Eusebio. Buruz urrundu dena Larrazabal. Baloia Nadalentzata. Koeman. Koemanen pasea Ferrerren gana. Ferrer eskerraldetik ari da, naiz eta partida ziren eskuinaldetik ibili. Lakabek baloi horren bila. Josemari Bakero lurrera joan da. Badakizue aurkatilatik justu samar da bilela Goizuetarra. Eta partida zi baino lehen berarekin hitz egiteko aukera izan dugu. Zera aitortu digu. Ez dagoela guztiz ondo. Eta aurkatila hori inork ikutu ezik, ez duela arazorik izango, bestela bai. Valentzia orain oso zur eta bizkor. Julio Salinas baino lehenago heldu da baloi horretara. Eta berak egingo du ateko sakea. Aukera Zigandak izan dezake, horrezta faltarik izan, Ziganda area barruan bakarrik. Eta orain falta dirazi du Andujar Oliberrek. Lehenengotan jarraitzeko agindu eman duela iruditu zait. Lehen esan dizutena, iruditzen zait jokua oso urrutitik ari dela jarraitzen, eta orduan, ez dakit, bizka bat, hori erru horiek ari da eukitzen. Ea jokaldi horren errepikaldiak gero ikusteko modurik daukagun. Orain Julen Guerrero izan dezake aukera. Koeman bere parean jarri da. Julen Guerrero pasea Nadalek moztu du. Eusebio katera baloia inguru hortatik. Bakero oso ondo. Begiristainek itxaron egin du. Stoichkov eta Lakabek urrundu du. Nadal, Ferrer, Bitxe, Amor, hegaletik Eusebio, Begiristain, Eusebio berriro, Nadal, Koeman, Bitxe, Ferrer, berriro jokalari holandarra, Amor. Garbi kendu dio baloia Zigandak. Kontrerasoan Julen Guerrero. Orain Lakabe. Julen Guerrero berriro. Zigandak asmo ona zuen. Pasea Koemanek moztu du. Bitxe. Bitxek Eusebio bakarrik dagoen alderantz. Hortze dago Puzelarra. Julio Salinas. Larrazabalek pressing egin dio. Eusebio. Koemanek Stoichkoven gana. Gainean du Galdames. Bitxe. Oso ondo Garitano. Amor. Arazoa deitu Barcelonak ere Valentziaren ateingurura iristeko. Eusebio. Eusebioren erdiraketa. Buruz ikutu dena Galdames. Amor. Koemanek Eusebiori. Eusebio Julio Salinasekin jokatzea erabaki du. Julio Salinasen pasea kaskarra. Carlos García oso ondo. Alcorta berriro Carlos Garcíari. Garitano. Garitanok Mendiguren eman dio. Mendigurenek arazoak izan ditu baloi hori kontrolatzeko, baina azkenean lortu du. Berriro Garitano, Johan Cruyffen oso gustuko den jokalaria. Garitanoren pasea Zigandarentzat eta Ziganda gora. Zigandak buelta oso eman du, jaurti, eta baloia jende artera joan da. Atletik nahiko ondo ari da kontraerasoan ateratzen. Bakarrik pixka bat
azkenengo pasean pixka bat gehiago saiatu behar dugu neurrian ematen. Baina nahiko buruakin ari da jolasten ekipoa eta oso konzentrauta. Stoichko txiki begiristain jabetu da baloi horretaz, Bakerori utzi dio. Orain Stoichko bestaldera joan da, Aitor begiristain dabil hegal hortatik. Garitano lurrera bota du Olaberriakoak, falta Atletiken alde. Galdamese jaurtiko du falta hori. Hortxe doa. Lakabek Biktxerekin burrukan. Lakabek ikutu du baloia. Horen pasea. Carlos García ikutu du alduen moduan. Mendiguren orain. Mendigurenek erdiratu. Kumanek buruz ikutu. Berriro Mendigurenen gana baloia. Kornerra Julio Salinas. Gaurko partiduan oso interesgarria da gora jutegean bakoitzean nolabait jokaldiak bukatzea. Bestela kontraeraso ateratzeko arriskua handia egongo da Barcelonaren aldetik. Horregatik orain arte nahiko ondo ari gera, zeren lortzen nahi gera bai jaurtiketa egitea edo korner batzuk lortzea. Hortxe doa korner jaurtiketa, Jenar Andrinuak ikutu du buruz, baloia zuzenean kanpora joango da. Eta Jose Mari Bakerok min hartu du buruan. Behar bada Andrinorekin saltatzerakoan hartuko zuen min Goizuetarrak. Hogei minutu pasa dira, Atletikek utz, Barcelonak utz, eta zuri-gorrienak izan dira aukerari garbienak. Batez ere, Zigandak Zutoinaren ondotik kanpora bota duen baloi hura. Nadal, Koeman. Johan Cruyffen mutilak, bat ere presari gabe jokatzen ari dira, baloia asko mugituz. Amor, Mendigurenek endu dio baloia. Hortxe doa Ritxi Mendiguren. Hegaletik Galdamez. Galdamezek Lakabejekin jokatu du. Lakabejek baloia lapikorantz, Andoni Zubizarrentara etzaterreza. Ez eraman bat ere efektori gerdirak eta horrek. Stoichkov. Stoichkovi aurrean, Andrinoa jarri zaio, Stoichkoven erdirak eta txarra, Valentziaren eskuetara. Larrazabal. Larrazabalek Mendiguren eman dio. Mendigurenek hegaletik Andrinoarentzat. Ez da hori kapitainaren oizko lekua. Garitano. Garitanok Galdamesentzat. Galdamezen pasea Guerreroren gana joan da. Lakabejen erdiraketa. Nadalek buruz urrundu du. Ferrerrek bularrez Kumani utzi dio. Eta azkenean Andoni Zubizarreta iritsi arte. Kuman zai egonda. Baloi hori atezainak harrapatzeko modua baizuen. Bere taldekideak bularrez eman baitio. Amor. Baloia Eusebiorentzat. Hor dago Julio Salinas. Julio Salinasen pasea Stoichkoven gana. Jenar Andrinua oso ondo. Carlos García. Rafa Alcorta. Ander Garitano. Garitanori falta egin diote. Eta gero baloia kendu. Horrelakoetan epaileak pitatzea onena izaten da. Baloia galtzeko arrisko handia izaten baita. Bitxe. Amor. Eusebio. Koeman. Amor. Hegaletik Ferrer. Ferrerren erdiraketa. Andrino ez da iritsi. Eta Stoichkov ere ez. Esan behar da Barcelonak hasi dela aurrekaldean bere jokalariak lekuz aldatzen. Stoichkov guain aurrelari erdian moduan bezala jarri da eta txiki eskerraldera pasada. Eta baita ere esan behar Atletikek nahiko
defensibokin nahiko lan ona egiten ari dela, zeren Barcelonak espaidu ikusten orain arte lekurik garbi bera oizkoa duen bezala sartzeko. Alboko sake ez du Eusebiok egingo, Andújar Oliverrek, Atletik entzatela esan baitu. Carlos García. Baloia Galdames entzat izango zen, baina hor ez dira Carlos García eta Galdames ondo konpondu. Kontrerasoan Amorrentzat aukera ona izan daiteke, Julio Salinas, Bakero Eusebiori eman nahi izan dio, eta Eusebio kostata, baina baloi hori harrapatu du. Kumanen jaurtik eta baloia Valentziak oso ondo harrapatu du. Osagel Iribarrek Valentzia atezaina oso ondo ezagutzen du, eta bere ezaugarria zeintzuk diren, bat horixe da, baloia ondo harrapatzen duela. Bai, gustura gabe bere lanakin, eta bai, ziurtasuna ematen du defensari. Nahiko trebetasuna du ate barruan erabiltzeko, oso agilea da, eta hori beti abantaila handia, ja, gero ziurtasuna eukitzeko. Mendigurenek atera du orain baloia areatik, Kuko Zigandak kontrarasori ekiteko aukera paregabea, Julen Guerrero baloi eske, Kuko Ziganda jarraitzen du oraindik, denbora gehiegi alperrik galdu du behar bada, eta gero pase ematerako utxe egin du gainera. Lakabek Bakerorekin burrukan, Lakabek lurrera, aurpegian min hartu du Lakabekek, eta kiroltasun handiz, Bakerok baloia kanpora bota du. Baita lehen esan izutena, azkenengo pase horietan indar pizka bat gehiago falta zaigu, indar gehiago ematea pase horreri, zeren egon bait dira bi posibilidade olakoak, nola bait aukerak lortzekoa, eta biguntxa mara joan dira baloi horiek. Hortze bat ikutu hauak. Bakero eta Lakabeken arteko jokaldia, Bilbotarrak min hartu du. Bakero uste dut buruan zauririn betekin dagoela. Eta ez dakit, odol pizkaren bat esote duen isuri. Baloia zurigorriek, kanpora bota dute, eta ikusleen txalo. Amorrek Nadali eman dio. Nadal eskuin egaletik. Julio Salinas, atzerantz, Eusebiorentzat. Kumanen erdiraketa, Galdamesek oso ondo Lakabekentzat, berriro Galdamesentzat lana, hortze dago, Bitxeren gana joan da baloia. Bitxek Amorri, Andrinua eta Stoichkovi egindako falta ikusi du hor epaileak, eta Kumane jaurtitzeko tokia proposa izan daiteke. Benar Andrinua ez dago konforme. Leku oso arriskutsua, zeren Kumat bezalako jokalari bat egon da zelaian, leku oso aukerakoa du. Jokaldia berriro ikusteko modurik ez dugu izan. Horrelakoetan gehienetan gertatzen denez, atzelaria ez egoen konforme. Ez niretzat ere, amendik iruditu zaitena, ez da egon horre faltarik. Stoichkov, Kuman eta Bakero baloiaren ondoan. Kuman jaurtiko du, hortxe doa, eta baloia kornerrera bota du Valentzia. Oso ondo, Valentzia besoa bikain luzatu du, eta kornerrera bota du baloi hori. Baloiaren bila oso ondo joan da, eta horregatik galiatu da. Aitor Begiristainek atera du, orain errematea Nadalena, eta Nadalek Carlos Garziari falta egin dio.
Hortxe dago jaurtiketa eta Valentziaren erantzuna. Oso ondo ibili da atezain Donostia. Nadal eta Carlos García, biak buruz oso ondo dabiltzan gizonak. Jokoz kanpo gelditu da Kuko Ziganda, baina jarraitzeko agindua eman du Andújar Oliverrek. Ferrer Bakerori, Bakero lurrera, Rafa Alkorta jaurti egin dezake, ez motzean jokatzea erabaki du, baina Kuko Zigandak ez dio ulertu. Vitxe. Baloia Kumanentzat. Nadal. Eusebio. Berriro Nadal. Eusebio eta Mendiguren, falta. Eusebio punto batetik bestera, Ferrer dago hor. Ferrer eta Aitor Begiristain, Ormaren egina izan du. Ferrerrek Aitor Begiristainekin, Galdamesek falta egin dio Olaberriakoari, eta horixe ikusi du Andújar Oliverrek. Jainkez ez egoen epaileak hartutako erabakiaz batere konforme. Eta Aitor Begiristainek hegaleko marra ondotik jarriko du baloia jokoan. Hortxe doa jokalari Gipuzkoarraren erdiraketa, ukabilez oso ondo urrundu du Valentziak, Zigandari baloia Eusebio kendu dio orain Nadal. Nadalen pasea Bitxeren gana, Lakabe gesta heldu, Ferrer bai. Ferrerrek badu toki aurrerantz jarraitzeko, erdiraketa Andrinuak urrundu du. Amorrek egalerantz, Aitor Begiristain. Begiristainek oso ondo gainditu du Galdames, baita Lakabe jere, Bakerok egalerantz. Eta azkenean, Kuko Ziganda izan da baloia kanpora bota duena. Andújar Oliver, Mendigureni, lasai ibiltzeko esanez. Hor, berri ikusial izan duzue, Bakerori egin dion sarrera. Eta horregaitik, epaileak, badaezpadan, kontuz ibiltzeko esan dio. Orain, Valentzia atezaina oso ondo, naiz eta Bakerok hor, falta egin. Atleti jolasten ari den bezala, terrenua lagiaz, oso interesgarria da Valentziak bere nagusitasuna aurkitzea holako baloietan. Lakabejek sarrera gogorra egin dio hor Ferrerri eta nahastea handia zelaian. Ferrerrek berak ere bi hankak txartela erakutziko dio Lakabeji. Andújar Oliver hortxe ari da Lakabejen gana urbilduz. Txartel hori erakutziko dio, seguru asko. Bai, txartel horia. Lakabejentzat 32. minutu. Txera abandoni Lakabe. Ikur ezagun. Sarrera benetan gogorra izan da. Eta denporaz kanpo egindakoa. Egia da bestalde, bihankak lurrean jarri dituela Ferrerrek ere, baloi hori kanpora botatzeko. Baina Lakabejek, nik uste, saietzin guruan eman diola ostika da, takoak erabiliz. Ikusleen txistuak Andújar Oliverrentzat, eta baita Ferrerrentzat. Bakero, Bitxe, Ferrer, Kumanek luze jokatu du, Genar Andrinuari Stoichkovek falta nabarmena egin dio, baina horrez dago txartelik.
Carlos Garziak ikutu nahi izan du. Ez da heldu, Nadalek aurre hartu baitio. Eusebio Kontrerasoan. Nadal. Koeman. Koemanek oso luze. Valentziaren eskuetara. Hogeita 15 minutu beteko dira hemendi lasterrera. Atletikek huts, Bartzelonak huts. Valentziak ateratako sake hori, zuzenean kanpora. Alboko sakea Ferrerrek egin du. Koeman, Bitxe, Koeman berriro. Koemanen luze jokatzea erabaki du, jokoz kanpo gelditu da, Stoichkov. Badirudi Bartzelonak azken minutuetan jokatzeko era pizka bat aldatu egin duela. Orain Koemanek gehienetan pase luzea ematen die bere taldekidei. Bueno, posibilitate hori beti daka Barcelonak. Ikusi du baloia erabilia salbo batetik bestera ezin dauela lortu espazio librerik, eta orduan, bueno, variante hori sartu du. Eta askotan oso ondo ateratzen zaio, baina orain arte baloi horietan oso ondo aurreratu da Valentzia, bi baloi luze horietan, eta oraingoan, bueno, ikusi da jokoz kanpo gelditu dela Stoichkov. Baloia orain Ander Garitanorentzat, Ziganda eta Guerrero jokoz kanpo dagoela adierazi du. Marrazainak nik benetan zalantza handia ditut. Dena den, egia da bestalde, pasea ematerakoan, denbora pixka bat alperrik galdu dutela Atletikeko. Ikur dezagun. Dena den, Koemanekin konparatuz, jokoz kanpo dago, baina pantailan asaltzen esten beste jokalari bat zegoen hor, Julen Guerreroren eskuinaldean. Julio Salinas, are hartzean, pasea Eusebiorentzat, berriro Julio Salinas. Andrinua bere aurrean, kornerra. Orain arte Atletiken atzekaldea oso ondo kokatuta dago eta oso ziur dabil. Ez du erru bat ere egin eta holatxe egon beharko du emaitza ona lortu nahi badu. Stoichkovek egingo du korner jaurtiketa. Baloia ez du behar den lekuan jarri bulgariarrak eta Marrazainak bandera jaso du. Egia esan partiduak ez du erritmo handirik orain arte. Gauza batetik edo besteagatik jokoa geldi sarritan dago. Orain Stoichkovek zuzenean, Valentzia oso seguru. Berriro ikusi izango duzu korner jaurtiketa hori. Valentzia oso ondo ibili da. Kaldamesek ikutu du buruz, gero Carlos García hankaz. Baloia Amorrengana joan da. Julio Salinas. Huts egin du Julio Salinas epasea ematerakoan. Ander Garitano, denpora gehiagi alparrek galdu du. Guerrerorengana joan da baloia. Eusebio eta Mendiguren baloi horren bila. Nadal helduko da. Nadal Zigandarekin burrukan. Stoichkov. Koeman orain. Koemanen pasea Bitxerengana. Bakero. Eusebio. Larraza balesta heldu Julio Salinas bai. Stoichkov. Baloia Eusebioarengana. Eusebio jaurti egin dezake, ez. Julio Salinasek ez du harrapatu, bestela ez dakit Marrazaina bandera jasoko zuen ala ez. Zalantza hori dut. Julio Salinas baloia hartzera zijoanean, Marrazainak aurrerantz joateko keinu egin baitu. Ez zegoen jokoz kanpo gainera. Nadal.
Nadalek jaurti, baloia jende artera. Hogeita 19 minutu bete dira. Partido hasi denetik, Atletikek huts, Barcelonak huts. Eta aukerei dagokienez, gauzak pare-parean. Zigandak izan du Atletiken aldetik garbiena, Koemanek falta jaurtiketa baten bidez, Barcelonakoen aukerarik onen. Eta Samamesen bildutako futbolzaleak Atletiko juka. Ferrer. Stoichkov eta Larrazabal. Mendiguren. Hortze dago Mendiguren. Mendigurenen erdiraketa. Oso ondo Albert Ferrer. Baloia Koemani utzi dio. Holandarrak darama. Eusebio. Ormaren egina izan du Amorrek Eusebiorekin. Mendigurenek Garitanorentzat. Jokoz kanpo dago Julen Guerrero, horregaitik Garitanok jokoa guztiz aldatzea erabaki du. Lakabek iritsi da eskuin egaletik. Lakabeken pasea Galdamesentzat, Galdamesen jaurtik egin dezake, hortze da jaurtiketa, kanpora! Galdamesen jaurtiketa kanpora. Normalean baloia indartu astintzen duen mutila da, gogotzu joan da Jose Manuel Galdames, baina ez zaio ondo atera. Oso ondo antolatutako jokaldia esan da. Bakarrikan jaurtiketari falta izan zaio hori, pixka bat gehiago gurutzatzea eta pixka bat bera goxoa joatea. Bebeti jaurti behar zuen Galdamesek, baina gora atera zaio. Andrinuaren pasea, Zigandaren gana. Ziganda Nadalekin burrukan eta Nadalek falta egin dio. Garitanoren pasea Mendigurenentzat. Mendiguren jaurtiketa gora. Berrogeita batgarren minutura iritsi gara. Oraindik ez dugu golik ikusi Samamesen. Eta jokoa ikusgarria denik ere ezin genezake esan. Dena den, tarteka gauza politak ikusi izan ditugu. Hor, Amor ez dut alarri ibili da, baina Carlos Garziak ezin izan dio baloia kendu. Stoichkoven pasea, Bakeroren gana, Bakero buruz ikutu, Begiristaini beste horren beste, Bakero bularrez, eta baloi hori kornerrera joango da. Erdi huts egin du Jose Mari Bakerok, baina ia nahi gabe pase oso ona eman ahal izan dio bere taldekide bati. Baina aurretik egin duen prolongazioa buruakin txikiri oso jokalari onarena. Julio Salinas baloi horren bila, ez da atera, Andrinuak kendu dio ala ere, dena den Julio Salinas berriro nagusitu da. Begiristain entzat aukera, Galdamesek oso ondo itxi dio lekua, bikain, oso ondo Galdames gaztea. Bitxe, baloia ez da kanpora joan, baina orain bai. Aurreko jokaldi horretan Galdames oso ondo zeren aguantatu egin badio. Bestela jokaldi oso arriskutsua zen eta gaina txiki golako jokaldietan beti aprobetxatzen du zerbait. Eta Aitor Begiristainekin zailen horixe da, aguantatzea. Guerrerori Ferrerrek falta egin dio. Txiki golako jokaldiari beti ateratzen dio eragina. Horrek gaina penalti egiteko ere arriskua handia zegoen. Horregatik oso erne eta oso arkibili da baloiari jotzean Galdames. Carlos Garziak justu-justuan ikutu du, Mendiguren iritsi da, baina Mendigureni Eusebio kendu dio. Orain Bakero. Andújar Oliverrek jokoa gelditzea erabaki du, Mendigureni itxura baten baloia kanpora joan zaiolako. Beraz, alboko sakea Bartzelonarentzat. Lehen zatia bukatzear, 43 minutu terdi, Koemanek baloia Bakerori eman dio, berriro Koeman, Nadal, Stoichkov,
Nadal, Julio Salinas, Carlos García, Mendiguren utzi dio. Hortze da Mendiguren pasea Julen Guerrerorentzat. Guerrero eta Nadal burrukan. Ferrerrek Kumani utzi dio. Eta orain Richard Fitxe da baloiaren jabe. Berriro Kuman. Nadal. Nadalek Amorri. Stoichkovek oso atzera. Kumanentzat. Eta begiran nun Daviden orain Stoichkov ja bada 15 minutu eskubialdean jarri dela eta Julio Gartu erdikaldea. Nolabait ikusten da ez da bezala oso gustora bere ohizko den lekuetan eta dabiltza hor leku aldaketan bilatzen dituen beste jokalari erako jokalari batzuek bere jokalditako hobeto etortzen dena. Begiristainek Amorri utzi dio. Berriro Begiristain, buruz Amorrentzat. Eusebio. Genar Randrinua oso zur. Pase dotorea Genar Randrinua Zigandari. Zigandak kontraeraso antolatu nahi du. Denpora gehiagi alperrik galtzen ari da. Eta gainera pase ematerakoan utzi egin du. Nafarra horrelako jokaldietan gehiagi utzi egiten ari da. Bakerori atzekaldetik etorri eta baloia kendu egin diote. Eta azkenen Stoichkove jaurti duen arren Valentzia ondo ibili da. Hortze dago Stoichkoven jaurtiketa. Eta Valentziaren erantzun. Lehen zatia honen bestez bukatu da. 46 bete baino, segundu batzuk lehen zatian ikusitakoaren arabera, eta gizon hori Guardiola izan daiteke, baina itxura baten Guardiola oraindik ez dago guzti sendatuta, dakizuenez selezioarekin jokatutako partiduan lesionatu egin zen, eta ordezkoen aulkian dagoen arren, behar bada ez da puntuan izango. Bigarren zatia hasi da, baloia Galdamesek Genar Randrinuari eman dio, Genar Randrinuaren pasea Mendiguren entzat, Mendigurenek Larrazabali, Guerrero eta Larrazabal, Mendiguren, Garitanoren asmo oso ona, pase Amorrek moztu du, berriro Garitano eskuin egalerantz, Lakabejek erdiratuko du, Lakabegen erdiraketa bebetik, Guerrero ez da heldu, Ferrer bai, Bakero oso ondo utzi dio Julio Salinasi, Begiristain eta Amorrek Eusebiorentzat, Stoichkov, Larrazabal berarekin, Stoichkovek ukalondoz nahi gabe Larrazabali muturreko eman dio. Stoichkov berriro, baloia joan egin zaio bulgariarrari, eta egia esan, aspaldiko asteetan Stoichkov estabil lehengo moduan esantzik ere. Dena den, badakigu gizon honek, bapatean egundoko jokaldi egin dezakela eta partidu bat erabaki. Valentziak oso indartzu atera du. Nadalek ikutu du buruz. Gero hankaz, Garitano. Hortze dago deriotarra. Carlos García. Nadalek falta egin dio Carlos Garziari. Eta Amorrek falta hori atera duen arren, Atletikeko jarri beharko dute baloia mugimenduan, eta ez Barcelonako. Andoni Lakabe, Bitxe eta Begiristain jarri zaizkio parean. Oso ondo Andoni Lakabe, eskerrez erdiraketa, Ziganda eta Ferrer, hortze dago Koko Ziganda, ez dut tokirik, erdiratu egin du alduen moduan, Nadalen gana joan da baloia, Rafa Alkorta, oso seguru, baloia kanpora, alboko sakea. Rafa lehenengo zatian lan izugarri egin du oso bikaina, zeren gaur antolatuta dagoen bezala joku plana atletikena, liberoaren lana oso zaila, eta
Ander Garitanoren gana joan da baloia. Honen pasea Lakabejek badaezpadan indartu urrundu du. Ziganda Eusebiorekin burrukan. Zigandak Zubizarretari ematea erabaki du. Aretxabaletakoa azkenean alduen moduan urrundu. Baloia kanpora. Denpora gehiagi alperrik galdu du Andoni Zubizarretak. Orain Bitxek Lakabegi egindako sarrera. Lurrean dago Andoni Lakabeg. Baina Bitxerentzat ez dago txartelik. Hortzi duzue, atzekaldetik. Ostika da, nabarmena eman dio Bitxek Atletiken jokalaria. Hortzi da Lakabege berak egindako jaurtiketa. Ferrerrek alduen moduan urrundu. Bitxe, Bakero, Mendigurenen gana joan da baloia. Mendigurenen pasea baino gehiago harrikada zen hori. Eta Zigandak ezin izan du kontrolatu. Kontrarazoan Eusebio. Julio Salinas. Eusebioren pasea. Ander Garitanok moztu du. Orain Larrazabal. Mendigurenek eta Julio Salinasek izan dute burruka. Eta hortxe dago, lehenago esan dugun aldaketa hori. Oraintxe egingo du Johan Cruyffek. Kumandoa aldageletara eta Guardiola zelaira. Jose Angel, zer deritxazu? Bueno, nik iruditzi zait Barcelona egiten duen jokoako Guardiola beharrezkoa dela. Kuman baino importanteago niretzat ere gaurko partidu honetan. Egingo duena da pixka bat oraindik gehiago arriskatuko du Barcelonak. Iruditzi zait Nadal jarriko dela pixka bat erdian aurra atzera galdago. Eta Amorren lekua noski hartuko da Guardiolak eta Amor etorriko da pixka bat eskubialdea Eusebio zegoen lekura. Eta Eusebio orain han eskerraldera. Baloi horren bila Ander Garitano joan da, azkenean saltza hundia. Lakabegek gutxigatik ez du harrapatu, orain bai, Lakabegen pasea Mendigurenen gana, Mendigurenek kontrol txarra egin du alboko sakea Bartzelonarentzat. Kontrarazoan pixka bat hobeto ateratzea falta zaio Atletiki, zelai erdian eta atzekaldean oso seguru hori baitira zurigorria. Guardiola, Bitxe. Bitxek Amorrentzat, Julio Salinasen pasea, inorrez dagoen lekura. Amorrekin ez da ondo konpondu Julio Salinas, Bilbotarraren asmoa ona zen, baina Amor gehiago aurreratu balitz, jokoz kanpo geldituko zen. Andrinuaren pasea, Bitxeren gana, eta baloia orain, Valentziak harrapatu du. Valentziak oso indartzu, Nadalek gehienetan aurre hartu dio Carlos Garziari, Eusebio, Bitxe, Rafa Alkortak moztu du jokaldia, orain Carlos Garziak, Ziganda, berriro Carlos Garzia, pasea Zigandaren zata, Ziganda Guerrero du aldamenean, hortxe dago Guerrero Ferrerrekin, Guerrero lurrera, Ferreren falta. Hortxe duzu, Ferrerrek Guerrerori egin dion falta. Aitor Larrazabale jaurtiko du eskerraldetik falta hori. Jokalaririk gehienak zelai ertzean daude. Hortxe doa, Bakero ez da heldu, erremate eustu du Julen Guerrerorena izan dela, eta Andoni Zubizarretak oso askar atera du. Eusebio baloi horren bila, ez da iritsiko, bai, heldu da baloi horretara. Gero Galdamesek moztu du, eta Lakabejekin ezin izan du kombinatu Jose Manuel Galdamesek. Oso ondo ari da Atletik baloiak nagusitzen, hartzen, eta nolabait lapurtzen, baina gero jokatzeko orduan falta zaigu pixka bat ziurtasun gehiago.
Carlos García. Baloia Lakabe jentzata. Jokaldia bakarrean egine izan du. Rafa Alkorta, Fenar Andrinua. Fenar Andrinuaren pasea Larrazabalentzat. Mendiguren. Mendiguren area ertzera iritsi da. Hortze da Horritxi Mendiguren. Gauza izaien egin du. Orain Larrazabalen erdiraketa. Buruz errematatu nahi izan duena Carlos García. Eta ateko sakea izango da. Durangarra kornerra eskatzen ari zen. Andújar Oliverrek ez dio jaramonik egin. Ikur ezagun berriro. Hor edozin gauza izan zitekeen. Badirudi Carlos García lehenengo ikutu duela. Eta gero Nadalen gan jo ondoren. Baloia kanpora joan den. Amor eta Ziganda. Zigandaren, Eusebio eta Ziganda parkatu. Zigandak sarrera gogor samarra egin dio. Eta Andújar Oliverrek kontu zibiltzeko esan behar izan dio aurrelari nafarrari. Ferrer. Baloia begiristainentzat. Julio Salinas. Begiristainen ez da baloia iritsi. Rafa Alkorta Carlos Garziari. Mendiguren. Guerrero, Mendiguren berriro. Mendigurenek gauza pizka bat lasaitu eta baretu egina izan ditu. Rafa Alkortarekin jokatu du. Rafa Alkortak orain indartzu. Andoni Lakabe hegaleko marraren ondoan. Lakabeken pasea Ustela. Guardiola. Amor. Nadal. Nadalen pasea Larrazabalek moztu du Aitor Begiristain. Aitor Begiristain Andrinuarekin erdiraketak. Eta kornerrera bota duena Rafa Alkorta izan da. Aitor Begiristainek area ingurura hurbiltzen den bakoitzean izugarrizko arriskua sortzen du. Bai, alaxe da. Momentu honetan izango da jokalarerik onenetarikoa liga honetan eta forma izugarrian dago. Atzen duen baloi guztiak daukate izugarrizko arriskua. Hortxe da korner jaurtiketa Nadalen buruka da eta Amorrek baloia kanpora bota du, oso gora. Atletiko atzelariak oso lan bikaina ari direiten, eta nik aipatuko nuke lau atzelariaren lana, ezta? Baina lehen esan duten bezala, Alkortak oso libero moduan inoiz baino hobeto ari da jolasten ere iritsiz. Zeren espazio guztiak oso ondo itxitzen ari baita. Eta gero baloia aldendu behar duanean ere oso gogor eta sigurtasun handiakin. Nadalen pasea, Julio Salinas se kontrolatu du, baina joan egin zaio. Larrazabalek bere atezainaren gana bota du baloia. Valentziak egingo du ateko sakea. Bigarren zatiko 11. minutura iritsi gara. Atletikek huts, Barcelonak huts. Samamesen giro ona. Baina jokoa ez horren beste. Zigandak egal hortatik erdiraketa egin nahi. Baloia Lakabeken gana joan da. Honen erdiraketa are ertzerantz. Mendigurenek Carlos Garziari utzi dio buruz. Carlos Garzia are ertzean. Gehiegi pentsatu du. Berriro Carlos Garzia burrukan. Mendiguren Amorrekin. Ikortezago Mendiguren zer egiteko gauza den. Bi jokalari jarri zaizkio parean. Eta gure ustez falta. Bai, falta. Orain ezin genezake esan Andújar Oliver urruti zegoenik. Bazirudin jokaldian bertan parte hartzeko gogoa zuela. Hortxe dago, Amorrek Mendiguren zangotra batu duen unean. Ander Garitanok egingo du falta jaurtik eta hortxe doa. Buruz, Fenar Andrinuak ikutu du. Jaurtiketa Mendigurenena, Andrinua, Galdames, Lakabek falta egin dio Bitxek.
Eta falta berriro Atletikentzat. Hortxe dago. Etxek bultzakada eman dio Lakabeji. Zurigorria jotake ari dira, gogotsu, kementsu. Naiz eta azken metroetan behar bada. Segurtasun handirik ez azaldu. Burukada Carlos Martínezena izan da, Carlos Garziaren aparkatu. Guztiz desbideratu atera zaio Durangarra. Hortxe doa Eusebio baloia aurrerantz eramanez, bien bitartean lehengo burukada hori ikusi izan duzue. Atletiken aldetik irulo jokalari joan dira baloi hori errematatzera. Elkarrik kalte pizka bat eginez. Mendiguren. Hortxe dago Mendiguren, oso dotore. Baloia Larrazabalentzat. Rafa Alkorta. Rafa Alkortaren pasea Bitxeren gana joan da. Carlos García. Baina pasea ematerakoan utz egin du Durangarra. Atletik bigarren gozati honetan oso askoz ere agresiboago erten da, baina agresibidade hori pizka bat gero baloia duenean nolabait baretu egin behar du, ziurtasun pizka bat gehiago ukitzeko pase horietan. Erdirak eta Ferrerrena izan da, Larrazabalek oso ondo moztu du, pase ere Guerrerorentzat oso dotorea. Guerrero Guardiolarekin burrukan, Guerrerok bestalderantz, Carlos García kontrolatu, bikain Durangarra orain, jaurtiketa, baloia Lakabejen gana joan da, Lakabejen jaurtiketa, eta Zubizarreta kornerera. Jokaldi dotorea, Zurigorriak oso indartu, ikusi egin behar indarrak noiz arte irauten duen, baina golen bat sartu ezkero, partida irabazteko aukera du Atletiko, inolako zalantza dira. Indarrak ondo mantentzen baditugu, kapaz bagera pixka bat hori kontrolatzeko hori, partidua ikusten da gero eta posibilitate gehiago duela Atleticarentzat. Eta gauza bat dago momentu honetan oso ona esan laikena guretzat. Guardiola esan dezagun, Juan Carlos zelairatu duela Johan Cruyffek, Julio Salinasen ordez normalean Johan Cruyff ez da aurrelari bat kendu eta atzelari bat zelairatzen duen horietakoa, baina zerbait esan nahi du behar bada aldaketa honek. Zubizarreta baloiaren bila utz egin du, Mendiguren, jaurtiketa berriro beraren gana, Mendigurenen jaurtiketa barrura! Mendigurenen gola! Mendigurenen gola 15. minutua. Hortxe dago. Bitan jaurti du Mendigurenek eta azkenean zuerte pizka batez, baina barrura joan da. Ez da goleatzailea Mendiguren, baina lortu du gol hori. Lehenago bi urte inguru goli sartu da egon zen, aurten denboraldi honetan bat sartu zuen, uste dut Zaragozaren aurka, eta gaur beste bat. Ikusten zen Atletik gero eta konfiantza gehiagoekin aizera jolasten aurrek aldera, eta, bueno, arriskuak sortu ditu, azkenengo 5 minutu hauetan, eta gola oso merezia, eta gaina asko postena ez Mendigure gaz, beti ibiltzen da hortxe golaren ingurua, baina suerte handurik ez duk urte hauetan. Horrek animatzen dauen, ziur animatuko dauela, bera eta hartzen dauen, behar dauen konfiantza hori. Partido aldatu egin daitik orain, falta egin dior Rafa Alkortak Bitxeri. Eta oso interesantea Atletikentzat Guardiola ez dela oraindik jokoan sartu. Behin eta berriz, Mendiguren sartutako gola ikusi izan duzue. Zutoinean jo ondoren baloia barrurako bidea hartu du. Carlos García, Larrazabal buruz, Ferrerren erdiraketa. Galdamezek ikutu du, berriro Galdamez. Kuko Ziganda orain. Eta Nafarrak baloia kanpora bota du. Alboko sakea Bartzelonarentzat. Orain Johan Cruyffen gizonek aurrerantz jo beharko dute, emaitza oso txarra baita eurentzat, Mendigurenen sarrera gogorra hor. Amorri, Ferrer, Stoichkov eta Andrinua, Stoichkoven erdiraketa, Bakero etorri da, Begiristainarea barruan, oso ondo Rafa Alkorta, zoragarri, Kontrerazoan Carlos García,
Bigarren zatian partidu hau asko bizkortu da. Julen Guerrero, Ander Garitanori utzi dio baloia. Galdamesek jaurti egin dezake, ez, erdiratzea erabaki du, Juan Carlosek buruz ikutu, Guardiola, Amorrek egalerantz, Eusebio Stoichkovi, Andrinoa du parean, Stoichkov bera ere bizkortu eginda, Amorri joan egingo zaio baloia, bai, baloia kanpoan dago, Amorrek ikutu denerako. Atletik orain ondo ari da aukeratzen aurrera juteko momentuak, eta ikuste ez duenean posibiderik ez dagoela, baloia pixka bat gordetzen hasi da, eta iruditzen zait indarrak gordetzeko beharrezkoa dala hori, baloia ere ezin danean aurrea joan, hori erabili eta nolabait kontrolatu. Bitxe, egaletik, orain Eusebioren pasea, Stoichkov pentsa. Stoichkov Andrinoarekin. Hortze dago Bakero. Amorre jaurti egin dezake, erdiratu ere bai. Rafa Alkorta oso seguru, igarri egin dio pasea noran joango zen. Baiz eta gero utz egin. Guardiolaren pasea Aitor Begiristainentzat. Aitor Begiristainen aurrean Galdames jarri zaio. Aitor Begiristainen pasea zurigorrientzat izan da. Carlos García, Guerrero, Lakabej itxarote erabaki du, orain badoa aurrerantz, eta Bitxek falta egin dio. Honezkero, txartelen bat erakusteko motiboak eman ditu Bitxek. Lau bat falta egin dizkio behintzat Lakabeji, eta gehienetan baloi harrapatzeko modurik ez duenean. Aurrena juteak beti baditu solagotxe abantariak normalean. Baina aipatu behar leno, Lakabekik eman dion laguntza hor txikiren jokaldian zeari, Galdameseri, bestela... Hor, Andújar Oliverrek ez du ikusi, baina Juan Carlosi, Atletikeko jokalari batek, uste dut Carlos Garziak izan dela, falta nabarmena egin dio, zango trabatu egin dio. Esatera noan leno, bestela aurreko jokaldian txiki oso jokaldi arriskuak zela, eta horretik laguntza eman diona Lakabekek Galdameseri, beharrezkoa orain, zeren Barcelona gero eta gehiago irikiko du jokoa. Mendiguren area ertzean, oso ondo urrundu du gola sartu duen gizonak, baloia Bitxerentzat orain, Bitxek Aitor Begiristainentzat, Aitor Begiristainen erdirak eta kornerrera. Hor, Olaberriakoak Galdames ustekabean harrapatu du, bizkarra hartu dio, baina Rafa Alkorta zurri bilida. Baina horre pixka bat hobeda pixka bat lekua itxitzea eta txikiri bandara legatzea. Zen barnekaldeko pase horietan oso arriskutsua baitira, bai txiki eta bai estoiko hor dagoenean. Valencia oso seguru, bikain Atletiken atezainan. Ez daiteke esan lan handirik izan duenik, baina izan duen guztia hobeto egiterik ez dago. Julen Guerrero. Juan Carlos, hanka asko jaso du Juan Carlosek, ezaio hori iruditu epaileari, Garitano eta Bakero burrukan, Guardiolak utxe egin du pase ematerakoan, Mendigurenek Larrazabali utzi dio, orain Garitano, Mendiguren. Mendiguren Julen Guerrerorentzat, Julen Guerrero oso ondo, area barruan sartu da, Zubizarreta. Behar bada aurrera joateko modua bazuen Julen Guerrero. Esan berdan Atletiko aurrelariak askoz ere gehiago ari direla leku aldatzen eta arrisku gehiago dira sortzen. Nolabait Julen dagoen eskeraldetikan eta Ziganda eskubialdetik hobeto ari dira jokaldiak antolatzen. Julen Guerrero, Ferrer berarekin. Julen Guerrero oso ondo genditu du Ferrer, baina gero Ferrer gizon bizkorra da eta aurre hartu dio. Gainera ez dakit. Falta ere zote dion egin. Dena den, badakigu Ferrer markatzaile ona dela eta jokalari oso bizkorra. Amor, Larrazabal berarekin, Alkorta ere inguruan.
Larrazabalek kendu dio baloia Amorri, eta gero urrundu ere bai. Guerrero irrist egin du, baloia Larrazabali eman dio, Mendiguren Rafa Alkortaren zat, Rafa Alkorta ez dut alarri, Jose Mari Bakero jabetu da baloiaz. Juan Carlos, Begiristain, Vitxe, Lakabek, Carlos García, Zigandaren zat, honen korrikaldia. Ziganda Lakabek eman dio. Eta Juan Carlosek zangotra batu egin du Lakabek. Lan handia egiten ari da Lakabek. Hegaletik atzera eta aurrera ibiltzea gustatzen zaio horietakoa da. Baloia Zigandak buruz errematatu nahi zuen, ezin izan du, eta alboko sakea Atletikeko entzat. Garitano, berriro Mendiguren. Mendigurenek Garitanori bueltatzea erabaki du. Rafa Alkortak Zigandari area ertzean, Ferrerrek Zubizarretarekin jokatu du, Zubizarretak aurrerantz indartzu, Stoichkov zangotra batu egin du Mendigurenek, eta txartela Ritxi Mendigurenentzat. Mendigurenentzat txartela izango da. Aurre euki behar du. Protestatzea gaitik, Amorri ere bai. Atletikek kontu handia euki behar du partidua dagoen bezala txartelarekin. Zeren partidua oso ondo birauta bairaka eta beharrezkoa da jokalari guztiak egotea zelaian. Zeren bestela indarrak ja hemendik aurrera hasiko dira gutxitzen eta jokalari gutxiagokin abantaila handia euki daike Barcelonak. Nadal, Eusebio, berriro Nadal. Juan Carlos, orain minutu gutxi direla zelaiatutako gizona. Hau ere, hilabete terdi inguruan lesionatuta egonda. Guardiolaren pasea Eusebioren gana. Larrazabal gainditu du Eusebiok. Uzelakoa zerregin ezean, pasearea ertzean, eta baloia kanpora errematatu du Amorre. Oso ondo eman dio baloia Orpoz Stoichkovek area ertzean, baina Amorrek ezin izan du sareetan jarri. Hortxe duzue. Eusebioren jokaldira oso ondo bideratua, eta jokaldi benetan arriskutsua. Nik uste dut gaurko partiduan Barcelonak egin duen arriskutsuena eta onduena antolatutakoa. Stoichkovek emandako pase ere zoragarria izan da eta Amor bakarrik gelditu da, baina jaurtik eta gora joan zaio. Guardiola, Amor, Stoichkov eta Bakero. Hortxe dago Eusebio. Orain Guardiola, Bakero, Nadal, Juan Carlos, Aitor Begiristain, Juan Carlos, Nadal, Andrinua kendu dio baloia Stoichkovi, Mendigurenek oso ondo, Barcelonako bi jokalari engainatu ditu. Ferrerrek kendu dio orain baloia Guerrerori, eta benetan ikusgarria da Ferrer eta Guerreroren arteko norgehiago. Bai, eta lehen esan dizutena, Guerrero eskerraldea etorri denetikan, eta Ziganda eskubialdea askoz hobeto ari dira mobitzen, eta jokaldi hobeak ari dira egiten. Guerrero, Larrazabalek Garitan hori eman dio, eta Bakerok falta egin behar izan dio Deriotarrari, honek jarraitu ez ezan. Lehenago esan dugu, Johan Cruyffen oso gustukoa dela Garitano, eta zurrumurruek diotenez,
Barcelona gizon honegatik 300 milioi pagatzeko presto omen da. Garitano bera jaurti du falta hori. Carlos García ez du buruz ikutu, Nadalek bai, Lakabeg eta Bitxe, hortxe dago Lakabeg. Azkenean, baloia Juan Carlosek kendu dio, Lakabegen falta Bakerori, eta Lakabeg bai ibili beharko duela kontuz, lehen ditxartel batuta. Guardiola, Nadal, Juan Carlos, Begiristain, Galdames, bere gain-gainean. Ez dio metro erdirik ere utzi nahi. Andrinua, Guardiolak buruz, Eusebiorentzat. Berriro Guardiola, zelai erdian Barcelonaren jokoa antolatu egin nahi du Guardiolak. Orain utz egin du pase ematerakoan, Carlos García Larrazabali, Garitano oso ondo, pase ere bikaina Carlos Garcíarentzat, jokoz kanpo adierazi du Marrazainak, niretzat oso eztabaidagarria. Leike, baina baliteke. Azpimarratu behar, atleti oso burutzoi dela jolasten, eta oso interesgarria dela orain egiten ari dena. Ez lekua galdu atzekaldean, eta zelai erdiko jokalariak presionatu pixka bat gora goxio, orain egiten ari den bezala, eta baloia rekuperatzen denean, hori ez galdu hain erraz. Nik uste dut momentu honetan oso ondo ari dira egiten hori talde osoa. Ferrerrek sarrera gogor samarra egin dio Julen Guerrerori. Baloia ikutu du, baina Guerrero ere aurretik eraman du bere. Johan Cruyff, Eusebiorekin hitz egiten ari da. 30 minutu oraintxe bertan bete da, Atletikik bat, Mendigurenek 15. sartutako gola, Barcelona kuts. Julen Guerrero oraindik lurrean. Iruditzen zait, Cruyfferi aldaketa jaski atera saiola, zeren orain gelditu baita neko aurrelarik gutxikin, eta gehien bat hemen eskubialdean ez doko Julio hori, adibidez, Julio modatu gulitzak edako jokolariakin hemen eskubialdetik onduena, eta beharrezko abaitu egaletatik Barcelonak sartzea. Baloia Zigandaren zatarea barruan, buruz ikutu du, baina indarrik gabe Zubizarretaren eskuetan. Juan Carlos, Nadalek Eusebiori eman dio, Larrazabal oso seguru, berriro Eusebioren gana joan da baloia, honek Guardiolari utzi dio, Guardiolaren kontrola txarra, dena den hortxe zegoen zur Ferrer, Juan Carlos, berriro Guardiola, begia esan, paseak ematerakoan utzaskotxo egiten ari da. Nadalentzat aukera paregabea, eta azkenean, Genar Andrinoak urrundu du aldue moduan, Valentziak geldik eta egin ondoren. Guardiola. Joku plan aldatu du Barcelonak, Bakero eta Nadal sartu ditu bilak aurrek aldera, eta hemendik aurrera normalago esango da ikustea orain aurrean ikusi dugun jokaldi horiek, baloi erdiraketa horiek luzeak egitea. Hor ikusten ari zarete, Bitxe eta Valentziaren arteko jokaldi hori, Mendiguren bien bitartean lurrean dago mina hartuta, behar bada zaintiraturen bat edo izango zuen, behar bada Nadalen jokaldi honetan egin dute Atletikekoek atzekaldean egindako akats edo utz bakarra. Bai, esan dizuten agaitik izan da. Momentu hontan hartu da erabakia Barcelonak Nadal ere gora bidaltzekoa. Eta Bakero ere jarria aurrelari erdian moduan. Eskeraldetikan Stoikov eta txiki sartu dago berriz eskubira.
Esan laike orain Bartzelonak lau aurrelarikin jolastuko duela. Eta erdikaldean bi. Bai Bakero eta Nadal. Mendiguren joango da aldageletara, errenkadoa Mendiguren, lana handia egin ondoren, eta Luke zelairatuko da. Eta beste alde batetik, Julen Guerrero ere aldageletara joango da, eta bere ordez Eskurtza zelaira. Julen Guerrerorena behar bada ez da ulergarria, arazo fisikoren bat ezpadu. Oso ondo ari baizen Julen Guerrero baloiak hartu, babestu eta aurrean zeramaten. Esan behar da, bilak egin dutela lana oso bikaina. Eta bigarren osatia izugarria, bai Mendigurenek eta baita ere Guerrero. Luke eta Eskurtza beraz. Guerrero eta Mendigurenen ordez. Alboko sakea atera beharko dute Atletikekoek, Lehen Valentziak zuzenean bota du kanpora baloia Mendigureni zer gertatu zaion jakiteko, eta Bartzelonakoek bueltatu egin diete Atletikekoei. Andrinua hor, aukera ona izan zitekeen Bartzelonarentzat, baina Carlos García oso ondo jarri du hanka. Eskurtzak indartu aurrerantz, Lukek ikutu du buruz, ordoak Kuko Ziganda Ferrerrekin, Ferrerrek oso ondo kendu dio baloia, Juan Carlosek Eusebiori, Guardiola Amorrentzat, Eusebio, Amorren pasea Stoichkoven gana, orain berriro ere eskarraldetik daukagu Stoichkov, Bitxe Lakabejekin, Guardiola, luze jokatzea erabaki du Guardiolak, Bakero baloiaren bila, hortxe da Bakero, azkenean bere helburua lortu du, Galdamesekin burrukan ari da, Stoichkoven erdirak eta Rafa Alkortak urrundu hankaz, Carlos Garcíaren kontrola, berriro bueltatu dio Ziganda, Carlos García orain ondo, baloia dominatuz eta aurrerantz eramanez, Garitano, talde oso ari da partidu bikaina egiten. Garitanoren pasea Doktorea, egaletik Lakabeje korrikaldi egin dezan, Lakabejen aurrean Stoichkov, eta kornerrera bota du baloi hori Ferrerre, Atletiken aldeko kornerra, hortxe zegoen Luke errematatzeko prest, baina Ferrer ez du ustekabean harrapatu. Hanka asko jaso duela ere Ferrerrek, naiz eta epaileak ez erradiraziez. Eta Nadal aurrek aldean gelditu da. Posibilidadea aukilaike hemen ondo. Carlos García buruz ikutu, Andoni Zubizarretaren eskuetara. Bai, zeren Nadal goian dagoela, goiko jokoan Barcelona bat motx gelditzen da. Amorren jaurtik eta baloia oso ondo harrapatu du Valentzia. Lehenengoan ustekabean harrapatu du, bularrera joan zaio baloi hori, baina erreakzioa oso bizkorra izan du. Jaurtik eta bortitza izan da. Pixka bat petxo atera eta harrapatu dio, horregatik egin dio rebote hori. Baloiar ez du ematen Franco etorri denik, baina bigarrengo erreakzioa oso azkarra eta oso bikaina. Eta bota behar dana hor. Larrazabalek ezin izan du buruz ikutu, Genar Andrinua bai, orain Carlos Garcíak, Eusebioren erdiraketa, Nadalek ikutu du, Bakerorentzat, berriro Nadal, Andrinuak atera du baloia areatik, alboko sakea izango da, Barcelonarentzat. JK ari dira Johan Cruyffen mutilak erasoan, orain digalere markagailuan Atletik nagusi, Lakabek burrukan, Guardiolaren pasea Ferrerrentzat, Luke bere aldamenean, Eusebiok eskuin egaletik barnekaldi egiteko aukera du, ala ere baloia lapikorrantz botatzea erabaki du, Bitxeren jaurtiketa, baloia Atletiken jokalari baten gorputzera joan da, Lakabek, Luke ez dago jokoz kanpo, hortxe dago Luke, jokaldi egin dezake, bere taldekiden zai gelditu da, Luke, jaurtiketa, Zubizarretaren eskuetara, Zubizarretaren utza, baina bigarrenean konpondu du utz hori. Dena den hor Lukek behar bada
Zigandarekin jokatu balu asko zoen. Bazuen aukera hori, baina itxu joan da. Jadik badaki hortikan oso jaurtik eta onak egiten, eta golak egiten, ikusi joanik golak egiten jokaldi horietan. Nadal ez da heldu baloi horretara. Andrinoaren bizkarra hartu du, baina pasea oso luzea izan da eta ez izan du harrapatu. Valentziak egingo du ateko sakea. Atletikek bat, Bartzelonak huts. 38. minutua bete da. Eusebio. Andrinoa berriro oso ondo. Baloia kanpora. Falta adierazi du orain epaileak. Hor ez dago faltarik, baina Andújar Oliverrei hori iruditu zaio. Eusebio jaurtiko du falta. Hortxe doa. Buruz ikutu duena Nadal. Ateko sakea beraz. Guardiolak korrikaldi egin du. Baloi hori hartu eta bere lekuan jartzeko. Eta ia Mendigurenek sartutako gola kainako txalo pila jaso du. Valentziaren ateko sakea. Luke dago aurrekaldean. Garitanok Lakabeji eman dio. Lakabeji berriro Garitanori. Hor Guardiola baloiaren jabe. Eskurtak falta egin dio Amorri eta zelaierdi ingurutik falta Barcelonako jaurti beharko dute. Guardiola karearantz. Buruz ikutu duena Alkorta, orain Xabier Eskurta. Oso ondo Eskurta. Eusebio indarri gabe sartu baitu hanka. Eskurtaren jokaldia. Eskerretik Lukeren erdiraketa kornerra. Kontraeraso ederra, oso ondo antelatutakoa. Eta Luke esaten ari denean arrazoia du. Baloia Ferrerren besora joan da, baina nik uste horreztela inolako intentziorik izan. Ikur ezagun? Hortxe dago. Besoan eman dio, baina berak ez du baloi hori ikutzeko inolako keinurik egin. Hortxe da korner jaurtik eta buruz urrundu duena. Guardiola, baloia Eskurtaren gana joan da. Lakabe. Garitanoren pasea Galdamesek ondo kontrolatu du. Garitano berriro. Leku ez dugu galdu behar atzekaldean, partidua dagoen bezala. Aukera orain zurigorrientzat izan daiteke berriro. Lakabe erdiratu egingo du. Baloia Juan Carlosen gorputzera joan da eta honelakoetan izan daiteke arriskutua zurigorrientzat kontraerasoa. Stoichkoven erdiraketa Valentziaren eskuetara. Nadal salto handia duen mutila da, buruz bikain dabilena, baina orain arte Valentzia oso seguruan. Ferrerrek baloia kanpora bota du. Dena den, Ziganda jokoz kanpo zegoen eta hori da epaileak adierazi duena. Guardiola. Andrinoa eta Bakero burrukan. Andrinoak ez du ikutu, Bakerok ere ez. Eta Goizuetakoa baloiaren bila doa. Barcelonakoak presaz ari dira. Gaur hemen galdu ezkero, temporaldi honetako 3. porrota izango litzateke Johan Cruyffen taldearentzat. Santiago Bernabéu, Riazorren eta Samamesen galduko lukete, baina oraindik 3 minutu gelditzen dira eta ezer esaterik ez dago. Carlos García. Lakabek ikutu du buruz, baloia kanpora joan da. Azkenengo minutu hauetan aldaketa bat egon da Atletiko atzekaldean. Posto aldaketa nahi dut esan. Garitano Zelaierira pasada
erdi-erdira, eta Carlos García jarri da, noski, Nadalen markaketa egiten. Zigandaren pasea txarra, ala ere berari iruit, etorri zaio berriro baloia, Lukerentzat aukera, ez dago jokoz kanpo, Luke area barrura heldu da, baina denpora gehi elperri galtzen ari da Luke berriro, eta Lukeri falta egin dio Ferrerre. Hasieran denpora gehi elperri galdu du, baina gero jokaldi doktorea burutu du Javi Luke. Hortxe dago, faltak ez du inolako zalantzarik, naiz eta Ferrer bera azarretu. Eta holako jokaldiak bilatu jarritu orain, zeren partidua amaitzear dago, eta baloia hor Barcelonaren atezainaren inguruan egotea arnaz bat emango baitigu. Eta atzeko aldeko jokalariak egon behar dute hortxe, Erne eta bere lekua gordeaz. Aurreko jokaldian aurreragi joan dire. Lakabekek edo Garitano jaurtiko dute, Garitanoren jaurtik eta kanpora, oso gutxigati. Zubizarreta edozein kasutan ustekabean harrapatu du, beste zutoinerantz joan baita. Bai, barrura joan bazan gol zen hori, zeren Andoniri ziaro hankaldatuta harrapatu bai dio. Garitano oso ondo jaurti du falta, orain falta egin duena Ziganda izan da. Guardiolak darama baloi aurrera. 54. minutura iritsi gara. Partidua bukatzea. Atleti nagusi. Bi aldiz ikutu du. Carlos García buruz. Lakabek. Oso ondo Garitanorentzat. Eskurtzaren pasea. Ferrerrek moztu du. Kontrerasoan Barcelona. Bitxek luze jokatzea erabaki du. Genar Andrinoak buruz. Bikain urrundu. Eskurtza, Zigandak lurretik alduen moduan aurreran, eta zurigorrien gogoa, ekina, kemena, benetan txalogarriak gaurkoan. Begiristainen erdiraketa, berriro arriskutua zurigorrientzat. Carlos García ere buruz, oso ondo, sendo, indartzu, seguru. Genar Andrinoak beste horren beste, Eskurtza, Lakabe, 55. minutua beteta dago. Zerbait luzatu dezake epailea. Nadalentzat txartela behar luke hor. Naiz eta epaileak ezer ez adierazi. Lakabek lurrean dago. Eta hor esan behar Guardiolarentzat txartela erakusteko jokaldia zen. Ez dago txarteletako nonbait epailea. Orain, falta berriro, Barcelonaren aurka. Javi Luke da lurrean dagoena, Juan Carlosek egin dio falta. Ikur dezagun, Javi Lukeren jokaldia, eta Juan Carlosek egindako falta. Esan behar, azkenengo 5 minutu hauetan, atzekaldean bai Andrinua eta Carlos García egiten ari den lana goiko jokoan bikaina dela. Lakabeken falta jaurtik eta buruz Zigandakora. Ezaio gaizki etorri baloi hori errematatzeko, baina gora joan zaio. Orain ikusleak hemen txistuka epaileari partidua bukatu dela esanez. Zubizarretaren atzekaldean dauden futbolzaleek ez diote Aretxabaletako atezainari baloia bueltatu nahi, eta beste bat eskatu behar izan du Andoni Zubizarreta. 56 minutu terdi pasadira, Laizter emango du bukatutzat partidu hau Andoni Zubizarretak. Orain Andoni Zubizarretak zera esatera gindua zen, bigarren baloia hor zuela, eta horregaitik ateko sakea egiterakoan denpora alperrik galdu behar izan du. Bitxe, Guardiola, Stoichkov Galdamesekin burrukan, eta Galdamesek bultzaka deman dio Stoichkovuz. Gero honek Zigandari beste horrenbeste egin dio, eta bakeak egiten Andújar Oliver. Ez dugu sartu behar joko horretan, zeren horrek ematen bai dio posibilitatea
arbitroari denbora luzatzeko. Stoichkovek bera jaurtiko du falta. Hortxe da baloia lapikoran. Oso seguru Valentzia. Bikain kalkulatu du bere saltoa. Baloia nondik zetorren ere bai. Eta inolako eragozpenik gabe gelditu. Bukatu da partidua. 57 minutu eta 58 segundu betetzen ziren unean. Atletikek bat, Mendigurenek 15. minutuan sartutako